Gaur goizean bisita polita errezebitu dugu Baionako Euskal Telebistako erredakzioan. Pasai Lezo Lizeoko egun bat ikasle bisitan etorri dira Ipar Euskal Herriko ordezkaritzatik egiten dugun lana hurbiletik ezagutzeko. DBH 3 mailako ikasle hauek Euskal Telebistara etorri baino lehen Baionako beste leku batzuk ere bisitatu ahal izan dituzte. Etxepare Lizeoa bisitatu dugu. Horrere hitzaldi bat dugu, Beñatek eta biok. Eta orain hemen gaude EITB-ko egoitzan. Eta eroringo egu jinkana bat, gaztetxean daukagu bazkari musikatua, eta hola. Polita, eta bai, eta kiroldegia oso handia eta polita, bai. Oain engo egu jinkana bat, eta gero goaz bazkaltzea, eta huelte bat ematea. Baionara hurbildu baino lehen Ipar Euskal Herriari buruzko gaiak ezagutzeko aukera izan dute klasean. Hain zuzen Lapurdi, Xiberoa eta Baixi Nafarroako bertsolariak, proiektuak eta baita kirolariak ere landu dituzte. Landu dugu azterketak euskaraz ekimena eta hola, baino orain hobeto ulertu dugu. Erredakziotik pasa ondotik arratsaldean beren bisita segituko dute hirian gaindi, Zizpa gaztetxean ere geldialdia eginez. Laster arte!